Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaiko lan behatokia txostena aurkeztu du. Lan egoera aztertzen duen txosten estatistiko bata 3 hilean behin argitaratuko dena. Txostenak ondosondoko 2 hiruhilekotan langileek izan dituzten laneko trantsizioak aztertzen ditu eta hala erantzuna ematen die funtsezko galdera batzuei. Nortzuk galdu duten lana eta nolako lana zuten eta langabetuen artean nortzuk aurkitzen duten lana eta nolako lana aurkitzen duten. Horren bestez, langile okupatuen enplegu galera aztertu alda, baita aurreko epean langabetuek lortu duten enplegua ere. Bizkaiko lan behatokiak biztanleria okupatua aztertzen du ezaugarri demografikoen, generoa, adina eta okupazioa, eta beste ezaugarri batzuen arabera. Hala nola, egiten duten jarduera mota okupazioa edo daukaten kontratu mota. Azken azterketa hau langabetuen inguruan ere egiten da. Imanol Pradales ekonomia sustatzeko diputatuak azaldu du, Aldundiak enplegua sustatzeko dituen politiken diseinua dagoen errealitatearen arabera egokitzeko aukera emango duela analizirako tresna honek.